etxekoekin bizitzeko. Lanean hobetzeko. Eta isialdiaz gozatzeko. Euskara irakasteko modu afektiboa. Euskara ikasteko modu efektiboa. AEK, 100% afektiboa. Eman izena. Interesatu dagoen oro etor dadila, Baztanberri 7 gaude, Lizondon, Baztanberri plazan, edo bertzenaz 9-8-4-5-2-2-7 telefonora deitu, eta bertan inongo konpromisori gabe informazioa eskatzen aldu, eta gu besoa zabalik hartuko dugu jende guzia. Euskal Herrian Euskara. Matrikula epea zabalik informatu zaite 9-4-8-4-5-2-2-7 telefonoan. Eta hortaragoa